zea gaur etxean? Bai, egizan gaur ebize errepika beten dugu postue. Nola joan da behasen proba? Zirati do, pelotoien lase jungea atzokoan kapxika aktibatzeko da zikinek entzeko. Eta gero ja behin mendatetan sartu ganen, azkar. Ni horrek ez zuen espata hori, hain bizi eta hain mugitzea asira-asiratik. Bai, gomezek asira-asiratik jo eta asko luzau da. Eta hor egizan karrera guzti busko da. Zuek, gero, etxeretan. Etxerak batez ere mugitu ezarete, hola berra eta batez ere Gabirian gora, bakarrik aldezu, esperantzatzen dituen. Bai, hola berrin bera probaude eta pelotoia txikitzen zen da, Gaberin bera ni jisten nahi zen bezala jetxi naiz, besteak gau inda eta nire rimon jun naiz, zoze lortu nahi baina bukaran ja harrapa bendit. Hola berrian potxo egin da. Bai, hankak, ez esan du. Zorionak. Eskerrik asko.